Ikusi duzue nola sartu den Guardia Zibila Pasaian. Zertara sartzen da Guardia Zibila Pasaian. Hor bultzada politikoa dago. Bultzada politiko jakina Alderdi Popularrarena. Da horren berri Mariano Rajoy badaki. Eta Soraiak ere bai. Eta jakina hemen agindua eman behar zuena Urquijok bere satelite guztiekin. Baina zertara datoz. Zertara datoz. Behaiek lepozurreaino, korrupzioaz, ustelkeriaz, gainezka dauden horretan, zipristindu nahian beste batzuk. Eta ara nola, Pasaiako Kontseiluan alderdi politiko bat egon ezpada, bai bere garaian adjudikatu zanen, eta kasuan irregulartasunak antzeman zirenen, alderdi politiko bakarra Kontseiluan etzegoena PNV zan. PNV da. Eta bertan zeuden PP, PSOE eta Bildu etzegoen PNV. Eta ara nola nun gertatzen dan Jaurlaritzak bere aginte hartzen dunen gizon bat jartzen du, Ricardo Peña, alderdikidea jakin bazekiten, eta guzti horiek argitu nahien gizona hasten danen, ara nola montatzen duten guzti hau. Hori da Alderdi Popularrak erabili duen estrategia. Eta makurtuta behaien atzetik ezker abertzalekoak. Osea, kanpainan, eta bizitzan, eta politikan, eozer gauzak ez du balio. Ez du balio, behintzat ez dago gure estiloan, eta hori salatu egin behar da ere.